Lapurdi kostaldea, surfzalean lurraldea da, eta Angelun itsasotik 2 urratsetan olatu leku Lerra Kirol enpresen bilgune berria mintegia. Baionako merkataritza ganberak sortu du toki hau enpresen garapena laguntzeko. 6 milioi eta erdi euroko inbertsioa eginda, 3.500 metrakarratuko egoitza sortzeko. La mission première, le cœur de métier d'une chambre de commerce. Enpresak laguntzea merkataritza ganberaren lehen bete beharra da, gogoratu Akitanian, surfaren inguruko 400 enpresa daudela, 3.500 lanpostu, 40 marka eta haien artean munduko 8 hoberenak napko bezala hemen 5 langile daude. Tout le caractère émulation. Enpresa buru hau pozik dago, olatulekun lan egiten baitu, lantegi desberdinen arteko harremanak sendotuko eta indartuko dira bere ustez, teknika eta komerzial mailan. C'est important parce qu'il y a une certaine énergie. Marrazketa tailer honetan ere uste dute gauza ona dela elgarren ondoan egotea, denen artean indarra sortuko baita. Dena den, mintegi honetan zer gertatuko da, egiazko elkarlana edo kompetentzia. Peut-être, mais la concurrence est positive, je crois. Lehia izan daiteke batzuetan, baina hori ona eta motibagarria dela dio munduko surf txapelduna babesten duen enpresaburuak. Etengabe teknikako betu eta materialak eta teknologiak berritzen dituzte olatulekun, kalitatea eskaintzeko beti.